Egunon eta ongi etorriak beste goiz basez ezazu irratira. Gaur urriak 8 gure aurtengo ikasturteko 3. saioa daukagu. Goizeko 9 eta 50 minutu justo direnean, asteragoaz, ezazu irratia. Maskaren topaleku garaituan galtzen naiz, balantzaka, arrastaka eramaten ditut aurretik dabiltzanak, maniki faltsuak dirudite argitean. Kaixo, lagunok, Hiruako gelako ikaslak gara. Gaur urriaren 8 da eta asteburu luzea daukagu, aurretik 4 eguneko zubia. Zubiri, zubiri, nongori, nongori. Udazkenean gaude. Ongi etorri guzi, gaurko esatariak aurkeztuko ditugu. Izan Castillo, egunon. Txoin pixkat, hurbildu mikrotara bestela ez da entzuten da. Prest? Izan Castillo, egunon. Joel García, egunon. Izaro González, egunon. Julen Pastor, egunon. Una Redondo, egunon. Anele, egunon. Aitana Batalla, egunon. Unai Lucas, egunon. Ongi etorriak Hiruako gure ezazutariei. Asfaltoan simeltzen diren orduetan zormintzen diraute izo pensaldetan peñolako musu eternalenetan euria kondenatuz plazara makurtzen naiz estatuko banderarik grisetan kerrena azitoz zuritzera zerurik ez dago bake haua loratzeko ekaitzean gurtzeko. Eta huria kondenatuz plazara makurtzen naiz estatuko banderarik grisetan kerrena azitoz. Gu Joel eta izan gara. Eta ekuraldia buruz hitz egingo dizuegu. Gaur eguzkia eta tarteka hodei batzuk ditugu. Ostarteak Asteburu eguzkitsua izango dugu igandean eta asteartean hodeiak izango dira nagusi. Baina bestela eguzkia izango dugu gurean entzuleok. temperatura. Gaurko temperatura altuena 21 gradukoa izango da eta baxuena 11 gradukoa. Aprobetxatu asteburua. Luzea dator da, deguraldiona. Lekueko zalak maletak, arazo eta posa
Gu Izaro eta Julen gara. Eta gaurko jangelako menua esango dizuegu. Gaur bazkaltzeko babarrun, nafarrak eta atun empanadillak. Eta postrerako fruta kontuz puskarrekin. Asteko berriak. Aurtengo olinpiadetan lasarteko. Aurtengo olinpiadetan lasarteko 2 kirolari izan ditugu. Aupa Lasarte. Naia Zudarik igeriketan parte hartu du. Eta Maialen Txorraut piraguan mailaren gainera domina irabazi du. Gainera, Lasarteko gaztek martxan hasi gara. Aurreko ostiralean gazte kluba hasi zen. Nik hemen sorpresatxu bat daukat zuentzako. Entzule guztiontzako. Eta bereziki zuentzako, orain galbeinera esan duzuela. Esan duzue, Maialen Txorrautek eta Naia Zudairek irabazi zutela dominaren bat, ez? Edo parte hartu duela Naia Zudairek eta Txorrautek irabazi duela domina. Bai. Ezagutzen duzu Maialen Txorraut? Bai. Badakizuen orden? Horrela. Baina ikusi duzuela Lasarten inoiz? Bai. Bai? Badakizue hemengo igeriketako kiroldegia nola deitzen den? Bai. Nola deitzen da? Maialen Txorraut. Ai ba. Eta badakizue gaur da urriak 8, ezta? Bai. Gaur 10 eskolan egongo da. Badakigu. Maialen Txorraut etorriko da. Urriaren 18an zure anaiak esan dizu. Bai. Urriaren 18an etorriko da eskolara. Orduan nahi baldin baduzue bere sinaduraren bat, edo nahi baldin badiozu zerbait galdetu edo, badakizue. Gogoratu, Urriaren 18an, entzule guztiok. Bale? Urriaren 18an hemen edukiko dugu Maialen Txorraut. Beraz, erne begiak!
asteburuko agenda. Igandean kulturetxean zinea dago, Peter Rabbit bi pelikula. Ostegunetik aurrera Antonio Mercero aretoan drabetzari erakusketa izango dugu. Drabet sindromea eta kultura inklusiboa sustatzen ditugu. Helburu. Bai, Dravet sindromea. Ezagutzen duzue Dravet sindromea? Ez dakizu zer den? Ez. Bada, epilepsia badakizu zer den? Ez. Bai? Aber izan, zer da? Zer dakizu epilepsiari buruz? Itzegin mikroarekin bestela, esasutariak mikroa erabiltzen dugu. Nola? Ez duten zuten. Gaixotasun bat, bale. Badakizuen horke, bueno, epilepsia azkenean da gure gorputzak ematen dizkigu olako astiraldi batzuk, eta orduan ez dugu kontrolatzen gure gorputza, eta orduan geratzen da rigido, gogortuta bezala. Eta hori gertatzen da, Dravet sindromea da txikietan. Lehengo urte bat daukaten umeengan edo. Gero ja, 2 urterekin edo desagertzen da. Eta badirudienez, egun horretan, ostegunetik aurrera, Antonio Merceron, Dravet sindromeari buruzko informazio edukiko duzuen. Beraz, nahi baduzu informazio gehiago, nola joan behar da? Antonio Mercero erakusketa espaziora, bale? Ados? Bai. Venga, ba! Hirugarren mailakoak giza gorputza buruzko proiektua egiten ari gara. Eta gainera igeriketa saioekin hasi gara. Astean 3 aldiz. Badakizu eneko guk ere olinpiadetara joango gara. Bai? Bai? Olimpiadetara joateko asmo daukazue? Bai? Asko entrenatu behar da, dakizu olimpia batzu prestatzeko pilo bat entrenatu behar dela. Zer moduz igeriketako saioetan? Ondo, zer ikasi duzu orain arte, aber? Buruz salto egiten? Bai. Zer gehiago? Plantxazoak. Plantxazoak egiten ere bai? Bai. Nola hitzen da zuen monitorea? Jon, Jordan eta Iker. Jon, Jordan eta Iker. Eta zer ibiltzen zarete, piztina hundian? Batzuk bai eta batzuk ez. Eta piztina txikian zaudetenak zer egiten duzue, adibidez? Denetarik, buceatu. Denetarik. Vale. Oso garrantzitsua da igeriketan ikastea. Txegatik? Ze bestela, noizbait igeri egin behar baduzu, eta ez dakizu, Ondolatzen zara? bai. Eta gainera bakizu zer gertatzen den igeriketarekin? Zer? Oso ondo pasatzen duzuela. Bai. Hondartzan, ez? Udaran, non egoten zareten denbora guztian udaran? Hondartzan. Uretan denbora guztian, beroarekin uretan, orduan, hondartzan edo laku baten, edo erreka baten edo baldin zaudete, igeria jakin behar da. Bai. Ezta? Batzuek ez? Nola batzuek ez? Esan? Etxean geratzen dira. Etxean geratzen dira udan? Ez dira joaten hondartzara edo nun baitera? Ni ez dakit. Zu ez izan? Ni batzuetan. Zer egin duzu adibidez zuk udan? Zer egin duzu? Gogoratzen duzu? Ez. Bueno,
bale, hitz hartzen dizuet. Ni gogoratu esan dizuen, lehengo mailan iritsi zinetenean zesan dizuenik zuei. Egongo nintzela zuekin, saiatuko nintzela goten 6. mailara arte. Eta? Aterako sinatela? Ondo. Atleta batzuk inda. Bai. Oso ondo. Bueno, oso ondo. Animo! Ahoa itxita, uretzara, uretzara, uretzara. Txipitxapra piztinara goaz, igerik ezan ikastera. Bainu jantzia, buruzko txanoa, ahoa itxita, uretzara, uretzara, uretzara. Besoak luxatuta, oinak gogorazten du, ahoak ondo itxita, primeran pasatu. Txipitxapra piztinara goaz, igerik ezan ikastera. Bainu jantzia, buruzko txanoa, ahoa itxita, uretzara, uretzara, uretzara. Txipitxapra piztinara goaz, igerik ezan ikastera. Bainu jantzia, buruzko txanoa, ahoa itxita, uretzara, uretzara, uretzara. Hori da, 3. mailakoak uretara eta ondoren, 2. mailakoak eta ondoren lehengo mailakoak. Igeriketa oso garrantzitsua da, beraz, eskolatik animatuko zituztegu guztiok igeriketan ikastera. Jarraian, 5 akoak, 5. maila akoak, ezagutzen duzu 5. ako norbait? A ber, zu bai, nor? A ber, ez den zutene mikroak, nor? Oier. Oier, bale, norbait gehiago? 5. Hoiek egin digute olako jangelako arauen inguruko hausnarketa bat. Beraz, nahi duzuenean 5. mailakoak, aurrera! Ahoa itxita. Ako ikaslearekin. Kaixo Unai. Kaixo Ane. Egunon Noa. Egunon. Gaur proposatzen dizuegu gaia eskolako arauak dira. Ikasturte berria hasi dela eta. Arauak tontakeriak dira. Ez, arauak ozonak dira ikasleentzako. Arauak ezertarako erabiltzen dira. Zergatik ez ezertarako erabiltzen dira? Arauak kaka bat dira. Ez, arauak ozonak dira. Nola jantokian modu bokean sartuko naiz, bestela janaria lurrera eroriko delako. Bueno, orain arau gehiago esango dituegu. Mailan tresnak ondo erabiliko dut. Ez naiz haiekin jolastuko. Ez naiz konforme. Txukun eta modukokean bazkalduko dut, bestela dena zekinduko delako. Bale, gaurtik aurrera arauak errespetatuko ditut. Oso ondo, arauak ulertu duzu. Bueno. Beraz, dakizue zertarako erabiltzen dira arauak. Agur! Eskerrik asko 5. maila, eman dizugu zuen olako hausnarketarengatik. Bai, arauak, zeuste duzue zuek 3. mailakoak? Zuek baituzue arauak erabiltzen ezagutzen dituzue eskolako jangelako arauak? Bai. Eta erabiltzen dituzu, ezta? Bai. Eta adibidez, zuen etxean eta ze arau berezi dago, adibidez, eskolan ez dagoena? Badago arauren bat, adibidez, zuetako norbaitek ez du egiten hobea?
Ogoia egin behar duzue? Ai, hori ez dit konbentzita askorik. Gosaria gozalduta gero jasotzen duzue? Bai. Erropa txokuntzen duzue? Bai. Bueno, nire etxekoak askorik ez, egia esan, nire seme-alabak askorik ez dute jasotzen. Bueno, arauak hor daude, erabiltzeko. Gero egia da, beste batzutan, arau batzu direla hain zorrotzak, bueno, kontutan hartu behar direla, eta gutxienez, kontutan hartu. Eta gero, bale, azkenan elkar bizitzarako importantea direlako, bale, denon artean konpontzeko. Jarraian, gurekin zer dator? Zer dator? Pertsonai ezkutua. Hori da. Bueno, aurreko astean pertsonaia ezkutu bat izan genuen, eta baitugu paperak, baina ez horren beste, ezta? Ainara eta ez dauzkagu hain beste, ezta? Bueno, parte hartu duzuenok, gutxiago zaretenez, aukera gehiago dauzkazue, saria jasotzeko, eta aurtengo sariak benetan oso onak dira. Beraz, gure esazutari batek hartuko du, eskua sartuko du, gure kutxa berdean, eta papertxo bat aterako du. Nahi duzunean, unaz, irakurri, bueltaman, Rosalia da pertsonai ezkutua, eta zein da irabazlea? Izari Seiko. Berriro? Izari Seiko ze mailakoa. Aiba, Aitanaren aizpa, epa, zorionak izadi. Beraz, etor daitela. Etorri zaitez izadi gero jolastokian. Etorri zure sariaren bila, hemen Ezazu Irratiko estudiotara. Eta hemen emango diguzu zure sari goxoa. Jarraian, aste honetako pertsonai eskutarekin hasiko gara, eta horretarako prest dauzkagu Aitana eta Unai. Hori bai, entzule guztiok, zuek prest zaudete? Prest baldin bazaudete, erne, hartu papera, hartu arkatza, jarri zuen izena eta zuen ikasturteak, gelako zenbakia eta izkia, eta apuntatu pistak. Gero, pertsonai eskutua, ia asmatzen duzuen pistak behin apuntatuta dituzuela. Unaik eta Aitanak pistak emango dizkizuete poliki. Eta ondoren, jolastokian amaitzen duzuenean, etorri Ezazu Irratiko estudioetara, eta hemen kutxa berdean hor sartu papertxoa, eta sosketa sartuko zarete. Edo nahi baldin baduzue teknologia erabili, gogoratu, gure e-mailez ere bidali detzakezuela, 012bederatzi-4irra@hezkuntza.net. Badakizu zuek e-maila? Gaur bidali diguzue e-mail bat, ez da? Bai. Orain begiratuko dugu, aber zer jartzen duen. Prez nahi duzenan pertsonai eskuturako. Pertsona lehenengo pista, Filadelfian jaio zen. Bigarren pista. Bigarren pista, Los Angeles Lakers taldeko saskibaloia jokalaria izan zen.
Hirugarren pista NBA-ko 5 eraztun irabazi zituen. Laugarren pista. 2008an hil zen helikoptero istripu batean. Nor da? Nor da, ba bai, pertsonai oso famatua eta jokalari bikaina. Nik aukera ikusi nuen ikusteko, aukera jarraitzen nuen nik NBA, eta egia esan oso jokalari ona zen, karismatikoa. Suerte txarra. Orain, zer egin behar dute entzule guztiak parte hartu nahi baldin badute? Zer egin behar dute? Esplikatuko diezu esazutari zuek? Esplikatu, a ber, hartu mikroa eta esplikatu. Zeini, venga, zuzeu, nahi duenak. Venga, Aitana, esplikatu. Idatzi paper batean bere izena eta bere zenbak eta bere letra eta pertsonaia eta kutxan sartu. Kutxan non dago? Irratiko estudioen kanpo kaldean, ezta? Bai. Oso ondo, ba, bueno, parte hartu eta animatu zaitezte. Bat larrunen Garagardo bat perura eroritako enomenen Ilo bakamona eta gutean Aritz bat jaioko da urbasan Urtekin ohartuko gara Betirako biziko tela Lagun ninekin iluna barra Eternala bihurtuko da Xuxurlatuko digu ilargiak Oraindik denok ez gaudela Orain urte betetzeak Zuri zorionak Zuri zorionak Zuri zorionak, bihotzez. Gaur, 5 urteko genan, adairen urte betetzea da, zorionak adai. Zuri zorionak, zuri zorionak, zuri zorionak, bihotzez. Aste honetan urtebetze hauek ditugu. 5 urteko gelan 9 Mali eta 10 Hugo Macías. Lehenengo mailan 13an Nerea eta 14an Ekai. Hirugarren mailan 13an Mitzi. Zuri zorionak, zuri zorionak, zuri zorionak, bihotzez. Maite zaituztenekin elkartu, ta denok
Oso ongi, 2. maila, benetan, bikain ibili zarete ezazutari lanetan, egia esan oso prestatuta ekarri duzu eta nabaritu da. Gaukitza bazen ekiten zer esan, noiz esan, eta gainera eman diozue bizia. Oso importantea da irratia bizirik mantentzea. Bueno, zer moduz pasatu duzue? Ondo. Etorriko zinateke astero? Bai. Bai, ez da. Julen, oso ondo ibili zara, Txorionak. Eskerrik asko. Ez horregatik, hori azkenan zu oso ondo ibili zara. Denok ibili zara ondo. Zer musika entzutea gustatuko litzaizuek zuei irratian? Entzuten duzue musika? Ze musika mota entzuten duzue? Rock and roll, hip hop? Guazen entzuten duzue. Eta abestiren bat horrela nahi duzue despeditu gaurko saioa abestiren batekin bereziki? Bai. Ze abesti gustatzen zaizue, a ber. Txoin, a ber, denon arteko adostasunera iritsiko gara, a ber. Guazeneko abestiren batekin? Zein? Esan Ainarari, Ainarak edozein abesti bera jarriko dizueta. Esan, bukatzeko saioa. A ber... Zein? Bueno, guazeneko rock and rolleko abesti bat? Venga, Ainara, bilatzen baldin baduzu, guazeneko... Esan, mikroan. Hau. Zagutzen duzue? Bai. Bueno, iritsi gara gure irratsaioaren 3. irratsaioaren bukaerara. Eskerrik asko entzule guztioi, hor zuen irrati transistoretatik entzutearren. Eta 4 egunetako oporrak etortzen zaizkigu orain, beraz, aprobetxatu. Eta zuen nola zoazte? Nun baitera zoazte? Hemen ibiliko zarete, batetik bestera, mendian. Eguraldi hona dator, Ez zaizu entzuten, unai? Nik hemen zergatik daukate entrenamientoa. Entrenamentua. Eta partiduak azten zela, partiduekin azten duzue? Urrengo asteburuan da partiduak, ezta? Urrengo asteburuan, bai. Bueno, 4 egun, aprobetxatu eta kargatu pilak, Segero berriro eskolan azten gara fuerte. Bale? Bale. Ondo pasatu, agur, agur! Agur, eskerrik asko. Eta